jardunaldiko helburu oen bezala aldan gorena geratzi izango zen, egixe da 3 konpetizio daudela, batetik Ligi UEFA Kopa, niretzat UEFan parte hartzea berriz izango zen, gustatu ziten minutu batzuk jokatzea. Hori talde bezala da, gero pertsonalki gustatu ziten dauzketan minutu hoxe aldan ondo nahikie, eta pixkenaka taldin sartzea. Atzetik historioa dago, lehen Markel Bergara oin Getafen dagoenan zaiten. Zenbaki hau da, uraxe antxe pasiun egola etorri ziten, bazakin behar puni gozala eta esan ziten dugu. Gauzo esan gai esan, nahi hori bat ingo ziten, nire zenbakiseik ere datzi, sorpresa hartu nuen. Ni behan duizo dobli hartu nuen, zezango ez etzik ezin ezan. Bai ez nire guztu, parez izan esan, horretik hau zenbakiak. Niretzako lehenengo taldeoki izeti amez dala esango nuke. 11 urtekin hasi nintzen galeo kategori txikixetan, eta hasi nintzen justu entrenatzen genuen alboko zela esen oin dauzketen taldikidik ikusten dituen, hori imposibili ezala ikusten duen, baina urtetik urtea lana inez da pausu emanez zeure sinisten jutezea pixket, eta atzen nien lana hon fruitu jau